Hemen daude lideren txontxongiloak. Hau da Tartalo. Tartalo! Jeinua, eta jeinua jutea jartzen frogak Simon eta Anderrei. Hau da, etxian olioa jasotzeko potiakin, da... uste zuen. Jeinua jartzen ditu frogak. Lidei! Zazpi urte! Tituloak esaten bezala jolas bat da, ezta? Hiru bizast jolas, ez? Jolas bat da azkenean historia hau, no? Naizte historia zentzilua da, ez? Xumia. Haur batzuk, aspertzen nahi diala plaza, behaien arratsalderoko txokuan, kasu honetan da Txanbala plaza. Eta, hirutako batei okurritzen zaio, jolas bat proposatzea behaieko hartu gabe. Orduan, juteatzea eta etxean aurkitze ditu lau katxarrokin, ditu hiru txontxongilo, eta orduan jutea froga jartzen. Simon! Zatoz! Froga horiek gainditzen dituen heinean, hiru froga edukiko dituela eta hiru froga gainditzen dituen heinean sari bat lortuko duela. Orduan behaien motivazioa pizte zaio horrekin, sarian bila juteko, hiru froga gainditzen ditu, bitartean jolasak dira, frogak jolasak dira, aurrekin egitean jolasak, hainbat jolas, eta tartean bertsuak eta koplak ere sartuaz, ez? Berez etor daiteke oiduen gixara, bestetan guk ekartzen dugu baina ara, osoago izaten da betetzen ezpada, zer da? Itzala! Itzala! Itxasoa, ez, Oiartzuna, ez. Oiartzura! Ez! Oiartzura! Bai, antzerkian helburu nagusia da bertsolaritza zabaltzia Euskal Herrin zehar, baina zabaldu modu jostagarri batean, ezta? Ez akademikoki zabaldu, baizik. Euskal Herriko aurrek lehenbiziko kontaktua bertsuakin modu jostagarrian da antzerki bidez izatia, eta, urrezko horraziaz horrazten dutena. Urrezko horraziaz horrazten dutena. Orain zu, Simon? Gure talia da Txinbili Txanbala, eta orduan pentsatu genuen Txanbala plaza jartzea gaina polita da, ez? Txanbala. Esaldi hau dala antzezlan guztiko klabia edo, ez? Ez gabe pasatzeian orduak alperrik doa zela, edo, ez? Galdera ikurra dago, baita ere, batzutan balio belako ez gauden orduak. Baina, erakutsi nahi dugu, edo zer gauzakin, gauza txikileakin, etxean aurkitutako la gauzakin edo, gauza badakazula arratsalde entretenigarri bat pasatzea. Azkenean sarila hori da, sarila da, ondo pasa duela, divertitu indiala, parra induela, dantza induela eta kantuan induela. Eta, hori da, bat historia honek kontatzeuna.